Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan Andrea Aldaregia eta Naroa Iturain pilotariak izango ditugu. Besterik gabe, has gaitezen gaurko edukiekin. Joan gaitezen orain gaurko komunikabidetako azalak aztertzera. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titular nagusiak ESako txosten independenteak 55 milioiko gastuaren ondoren segurtasuna hobetzeko neurri gehiago aholkatzen dituela dio. Argazkian aldiz, Iruñako udaletxeak 14 emakumek euskarari egindako ekarpenak aitortu dituela ikus dezakegu. Horretaz gain, Saiasek UPNren presidentziara heltzeko bere borondatea helarazi duela ere jasotzen du azalak. Baita UPN, PP eta Ciudadanosen bateratzeak Kongresuko erregionalisten taldea mehatxatzen duela ere. Bestalde, PSOE eta ARCek Kataluniako auzia bideratzeko aurrera pausoak ematen dituztela azaleratzen du Notiziasek. Beste albiste batzuk ere jasotzen ditu azalak. Haien artean, NUPek ACNURren ibilbide humanitarioa saritu duela Brunet sariaren bitartez, edota Iruñean apostu etxeen aurkako plataforma bakarra osatu dutela. Bukatzeko, kulturari dagokionez, La Polla Records Iruñarrokeko kartel buru dela aipatzen du, eta kiroletan Osasunak tximiren klausulari eusten diola. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Titular nagusiak Nafarroako kontribuzio pentsioen erdia baina gehiago ez direla hileko 1000 eurotara iristen dio. Argazkian, txosten batek ESako urtegiaren segurtasuna ziurtatzen duela esaten da. Azalaren goiko atalean, bestalde, 3 saritu ageri dira. Lehenengoa, Enrique Martínez Sukaldaria, merkataritza ganberaren eskutik saritua izan dena. Bigarrena, ACNUR, NUPek saritua. Eta hirugarrenik, Sanduzelaiko Maite Ruiz Goikoetxea pediatra, medikuen elkargotik saritua izan dena. Horretaz gain, beste albiste batzuk jasotzen ditu azalean. Hala nola, Espartzak Pedro Sánchezi ematen dion bere ezezko irmoa jakinarazi diola erregeari. Edota PSOE eta ARC aurrera doazela Kataluniari buruzko mahai baterantz. Bukatzeko, Aintzane Gorria borrokalariak bulimia gainditu duela esaten du Diario de Navarrak bere gaurko portadan. Gara egunkariarekin goaz. Titularra atzo euskal preso horiek EHUn emandako hitzaldiaren inguruan da, eta horrela dio. Sarek gaia bere tokian jartzen du, giza eskubideetan. Argazkian, bestalde, Parisek erreforma aurkezten duela dio, protesta handiez inguratuta. Horretaz gain, PSOE eta ERCren arteko bilera deitsua aipatzen du, Katalunian 10 egun intentsu hasteko diren honetan. Aritz Azurmendi ikerlariaren hitzak ere azaleratzen ditu Garak. Jose Azurmendiren inguruko kongresua handiagoa izango den zerbaiten hasiera izatea espero duela esanez. Bestalde, Euskararen erakunde publikoak eredu elebidunean izan den emendatzean nabarmendu duela ere jasotzen du portada honek. Trumpi botere abusua eta kongresuari eragozpenak sortzea leporatu diotela ere irakur dezakegu. Eta bukatzeko, Albert Pla abeslari eta aktorearen hitz batzuk, gizarteak guztia inbaditzen duela esanez, geroz eta gehiago sartzen baita eremu pertsonalean. Berriako azala ikus dezagun orain. Titularrak dioenez, Ipar Euskal Herriko 4 ikasletik 3 ez dute euskararik eskolan. Argazki nagusian, bestalde, Baionako manifestazioa eta lanuztea ageri dira, Frantziako gobernuak gaur aurkeztu duen erretreten erreformaren aurka. Beste argazki txikiago batean, Rohingyien genozidioari buruz aritzen da berria. Myanmarko armadak Rohingyien kontra egin zituen erasoak genozidioa izan ziren ala ez argitzeko epaiketa hasi baitzen atzo nazioarteko justizia auzitegian. Horretaz gain, Brexitaren inguruan, bihar Johnsonek irteeraren geroa jokatuko duela dio berriak azalean, erresuma batuko bozetan. Bestalde, klimaren goi bilera dela eta klima aldaketa borrokatzen dabiltzan emakumeez ere mintzatzen da egunkari hau. Gainera, umore politikoa lantzeko ezina agerian dela irakur dezakegu portada honetan. Baita atzo, López de Abetxukok EHUn emandako hitzaldian legea betetzeko eta gaixo dauden presoak etxeratzeko eskatu zuela ere. Bukatzeko, kirolari dagokionez, emakume Mastercupeko 4:30 finaletako pilotariak iganderako prest direla iragartzen du berriak. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Sergio Saias UPNeko presidentziarako hautagaia izan daitekeela da. Horretaz gain, Izquierda Ezkerrak apustu etxeen kontra fiskalitatea erabiltzea proposatu duela ere jasotzen du komunikabide honek.
Eta bukatzeko eta gai berarekin jarraituz, Iruñerriko apustu etxeen aurkako taldeek koordinadora sortu dutela dio Euskal Herria Irratiak webguneko orrialde nagusian. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusiko ditugu orain. Gaur abenduaren 11 eta asteazkena, goizeko lehen orduetatik fronte baten eraginpean izango gara. Zerua estali egingo da eta euritara joko du denean. Litekeena da elurkota 1100 metro ingurura jeistea. Haizea ere zakartu egingo da. Mendebal, ipar-mendebaletik joko du eta kostaldean bolada gogorrak espero dira. Frontea pasa ostean, atertzera egingo du, ostarteren bat ere zabal liteke, baina iluntzetik aurrera berriz ere euritara joko du. Temperatura maksimoek behera egingo dute, barnealdean 8 eta 9 graduren artean geratuko dira, eta 12-13 graduren bueltan kostaldean. Biharko ostegunerako giro haizetsu eta euritxoa espero dugu. Hodeiak ugariak izango dira eta euria egingo du berriro. Goizean Kantauri isurialdean bustiko du gehien bat, baina arratsaldean euria lurralde osora iritsiko da eta ugaria izango da. Horrekin batera, mendebaldeko haize zakarra ibiliko da eta giroa ezatseginagoa egingo da. Elurkota 1200 metrotik 1500 metrora igoko da eta temperaturan ez aldaketa handirik ez izango. Gaurko eguneko efemerideak ikusiko ditugu. Gaurko egunez, 1911 urtean, Najib Mahfouz literaturako Nobel saria irabazi zuen idazlea jaio zen Kairon. Bestalde, 1956ko abenduaren 10ean UNICEF nazioarteko erakundea sortu zen. Gaur gure platoan Andrea eta Naroa pilotariak ditugu. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Zuek pilotariak zarete biak? Bai. Bai, bueno, eskupilotariak. Ah, Gehien bat eskupilotariak. Modalitate gehiago daudela eta ez Bai. nahazteko, ez? Eta zuek sortu zen duten hemen Iruñean emakumeen pilotari talde bat, ez? Naiz eta orain ja ez dagoen. Hoixe, orain dela gutxi gora bera 4 urte sortu genuen aldatze. Baina, gaur egun ja ez dauke aktibitaterik, azkenean banatu ginen, kriterio desberdinak zeuden, eta bakoitzak gure bidea jarraitu dugu klub desberdinetan, baina hori, aldatzeren filosofia hori zena emakumeen pilota sustatzea eta neska txiki gehiago pilota mundura gerturatzea, hori bai daramagu gure barnean, biok. Eta hori da aldatzek utzi digun, nik uste, marka, ez, nola baita esateko. Eta nola erabaki zenuten talde hau sortzea edo? Taldea sortu zen, azkenean guk ikusten genuen, geratzen baginen entrenatzera da olako gauzak, ez zeuken hainbesteko importantzia instituzioen aurrean nola talde izen bat izaten baduzu bezala. Azkenean gure ideia izan zen solidotzea hori, importantzi gehiago ematea eta geroz eta bisibilitate gehiago ematea jendearen aurrean, ze ez da gauza bera 4 pertsona elkartzea entrenatzera bainoetan, ze aldatzeko pilotariak entrenatzen dutela bainoetan, azkenean zuk izen bat ematen diozu eta horrek bai garrantzia daukela instituzioen aurrean eta gauza gehiago egin ditzazkezu. Eta zenbat emakume batu zineten talde horren barruan, badakizue? Gutxi gora bera. Nik uste hasieran gutxi ginen, baina gero 12, 8, 10, nik uste bai egon ginera limbo hortan. Andrea beranduago sartu zen, harrapatu zion beranduago sartu zela, eta nik uste hori Andrea sartu zenean 8 ja ginen. Bai. Eta adibidez, nola ezagutu zenuen zuk taldea? Beranduago sartu zinen, Niri esan zidan Amaia Jaka sartu zen, eta esan zidan, ari gara jolasten, animatu, berriz, eta, berriz hasi nintzen jolasten. Lehenago pilotan aritzen zinen, eskupilotan. Bai, hasi nintzen 7 urterekin, Amaiarekin, gauden bakarrik biek jolasten, eta utzi behar genuen 13 urterekin, eta gero berriz esan zidan, eta berriz sartu nintzen, eta ondo. Eta orain segitzen dut. Eta badago desberdintasuna emakumeen talde bat, edo talde mixto baten artean?
Talde misto bat, berez, azkenean zu konpartitzen duzunean frontoia mutilekin, mutilek zuri laguntzen dizute, ze berek indar gehiago dute, orduan, pilota mugitzeko momentu horietan laguntzen dizute asko entrenatzeko garaian. Gero konpetitzeko momentuan ez da bidezkoa hori. Orduan, baina baritzen da mutil batekin entrenatzen duzunean, zein neska batekin entrenatzen duzunean, azkenean indarra ez da berdina, eta zure entrenamendu normal batean, neska batekin egiten duzunean, zure maila berdinean egon zaitezke, beste neska, igual zu, baina maila gehiago dauke, eta bai mugitzen zaitu gehiago, baina gizon batek pilotari emateko momentuan, indar gehiago ematen dio, bai pelota jaisteko momentuan, atzera botatzeko momentuan, eta azkenean zuri egiten dizu, bai indar hori lantzea. Azkenean, nik uste, nire ustetan, emakume potente bat ondoan duzunean, o gizon potente bat ondoan duzunean, niri igual zait, ze zuri hobetzen laguntzen dizute. Azkenean, hori, entrenamentu misto batean, beti hobetzeko momentuak daude. Eta nola ikusten duzue Nafarroan emakume pilotarien egoera? Bueno. Hobetu da azken urteetan, ala? Ni uste dut baietz, hobetu garela, nivela ari gara igotzen, Hasieran gutxi ginen, nik uste aldatzekoak hasi ginen, gero palakoak ere ziren, hortan Maite Ruiz de Larramendi zegoen, eskuz ere txikitatik jolastu duena, Olatz bere hiloba ere zegoen, baina azkenean ginen nola uartetxoak, Nafarroatiseak abanatuak, eta bildu gara pixka bat, ezagutu gara guztien artean, eta nik uste hori nola taldea egin dugun guztien artean, igual naiz eta kantitatez gutxiago egon momentu hontan, bai daudela neska txiki gehiago eta bai dagoela maila geroz eta altuagoa. Gaur egun adibidez, hori Andrea, Jera, Maite, Olatz, talde hori sortu, Nafarroko selekzioan egon ziren, aurten, hasierakoz, lehenbizik urtea izan zen. Eta, Graunia irabazi zuten, azkenean Graunia Euskal Herria, Iparralde eta Rioxa arteko txapelketa hortan egotea, ere maila dauketela erakusten du, eta azkenean irabazteak erakusten du gerozta Nafarroan gerozta maila altuago dagoela. Eta gaur egun existitzen da emakumeen talderen bat? Ala aldatze izan zen eta orain ez dago? Nafarroan emakumez sorturikoa bakarrik ez, bai daude pilotariak bai oberenan, gure pilota etxarrin dauke talde oso handi bat, nesken talde oso handi bat, baina dire palazkoak, baina azkenean pilotariak dira ere. Leitzan Jera dago, ez dakite umerik dauden txikiak, baina nik uste azkenean Nafarroko herri gehienetan, ez esateagatik guztietan, neskaren batek jolasten duela bai eskuz, bai palaz, bai raketaz herriko frontoian, eta azkenean pilotari pila bat dare. Ez ditugunak ezagutzen. Eta txapelketa aldetik nola dago kontua? Zure txanda. Grauni, jolastuko dugu berriz aurten, hasiko gara Urtarrilan berriz, entrenatzen, jolasteko partidak, Nafarroko txapelketa ere jolastu duzu, ez? Orain dela gutxi? Bai. Eta ere gero ja pribatuak, azkenean torneo pribatuak direnak, Diario Basko, Emakume Master Cup, herrietako txapelketa horiek, gero Bizkaiakoa ere jolastu zenuten. Azkenean bai txapelketak daude, baina hori federazio mailan gaur egun Nafarroan bakarra, eta gero hori selekzio mailan Graunia. Eta azken urteetan geroz eta gehiago izan dira, eta lehia handiagoa ala mantendu da berdin. Ez, igo da txapelketak, orain dago askoz gehiago. Orain daude txapelketa pila bat, geroz eta desberdinago bat dira, batzuetan ja hasi dira, emakume Master Cupean material desberdina sartzen, ja ez da bakarrik pilota goxua, baizik eta ja sartu dute tokezkoa. Azkenean, hori txapelketak igo dire, kantitatez, zabaldu dire materialaren arlotik, azkenean aukera gehiago ematen ari dira pilotariei jolasteko eta engantzatzeko hortara. Eta ikusle aldetik eta zer pentsatzen duzu? Ikusle aldetik ezakit Andrea egon den txapelketetan ezakit ze ikusi duen nik adibidez, niri impresioa eman zidana izan zen lehenbiziko emakume Master Cup San Ferminetakoa egon nintzena ni jolasten,
Hortan, frontoian igual ziren 300 pertsona, ez zegoen hainbesteko jenderik, esan behar da, Nafarroko txapelketa batean, igual frontoian sortez, badaudela pertsona. Azkenean, baina, gero esatu duzu, 300 pertsona ez ziren hainbeste, ze ikuste duzu, pasaren urteko finala, urteontakoa izan zen, urteontakoa. Eta frontoia bete zen, fila zegoen kalean, itxaroten, azkenean zuk esate duzu, 300 pertsona hasierakoan ez zenen beste, ze ja urten bete da frontoia, baina jendeak gerozta gehiago erantzuten du pilota femeninoari, eta gerozta gehiago aprobetxatu behar da hori. Eta uste duzue geroz eta berdinduago dagoela gizonen pilotarekin? Berdinduago. Ez que zaila da hori. Beraiek daramate gehiago jolasten, eta neskak egin dugu paron bat. Notatzen da asko, eta ez da joku berdina. Eta uste duzuen noizbait lortuko dela berdintasun hori? Bai ikusle aldetik eta bai adibidez sarien... Sarien aldetik, igual bai, txapelketa... Txapelketa batzuetan igual prest daude, lehen neskei erdia ematen badizieten, urten igual mutilei pixka bat diru kantitatea jeitsi, dirua, saria, dena delakoa jeitsi neskei pixka bat gehiago emateko. Igual bai dagoela jendea prest, baina badago beste jendea eta beste antolatzaile batzuk esate dutena, neske jolastu dute gutxigo, orduan berei saria jugo. Azkenean, nik uste, gaur egun daude bi limiteak, bi alde horiek, baina nik uste jendeak ikusten duela neskek ere jolastu dutela, ez dela mutilen joku berdina, baizik eta gure joku aurrean da, biziagoa da aurrean, ez da beste jokatzea atzera, mutilak bezala. Ze mutilek ez badute partidu batean, 5 aldiz errebotea jotzen ez da partidu bat, kasi. Eta, nik uste nabaritzen ari dela hori, neskek ere jolastu dutela beste modu batez, beste joku bat dela, eta ere interesgarria dela, eta azkenean nik uste hori, jendeak ikusiko duela parekatu aldela, eta neskek ere gure lana egiten dugula hori lortzeko. Eta beste komunitateekin alderatuta, ze adibidez du orain Aragoin ari zara jokatzen ez da? Bai. Zer iruditzen zaizu, nola konparatuko zenuke? Nik gaur egun esan daiketena da, nik ikusi dudanez, Aragoien guztiok daukagu aukera jolasteko, mundu guztiak daukagu aukera jolasteko, eta azkenean zuk ez duzu egiten talde bat eta horiek bakarrik jolasten dute, baizik eta aukera ematen zaio guztiei, ez daude mailak, ez daude azkenean neska gutxi gaude, jende gutxi gaude, eta azkenean guztiek jolastu behar dugu gauza guztitara. Hemen espezializatu zaitezke pixka gehiago eskupilotan, opalan, frontenixean nahi duzunean, baina derrigorrez jolastu behar duzu guztitara, ze bestela zaukezu jolasteko biderik. Azkenean nik ikusten dudana da hori, desberdintasun hori zeinetan hemen jokatu daikezu bakarrik nahi duzunera, eta han jolastu duzu guztitara, ze bestela duzu jolasten kasik urtean. Azkenean hori, dire gauza eta mundu oso desberdinak da, federazio oso txiki bat, Aragoikoa, eta Nafarrokoa aldiz da 4 aldiz o 5 aldiz handigoa azkenean. Ezin dira konparatu momentu hortan, baina nik ikusi dudana, han daukezu tratu bat oso gertukoa, beti daude zutaz pendiente, baduzu zerbait, gertatzen baldin bazaizu zerbait, dena delakoa, o antolatzaileak, o selekzionadora dago, geratu behar gara, o egin behar dugu, eta hemen aldiz, da pixka nola dena handigoa, azkenean zaude pixka nola galdugoa zara, pixka zenbaki bat. Eta hemen ohitura gehiago dago, ez? Hemen, han ere ohitura dago aspalditik, eta hango herri guztietan frontoi bat dago, hori da harrigarriena, niri gertatu zitzaiten zera oso harrigarria, zu juten zinen herri batera eta esaten zuen, ostras, frontoia, eta esaten zuen, hemen, zergatik inbeste fronton. Baina han jolasten zuten pila bat, ere. Orduan, hemen ohitura gehiago dago, eta jende gehiok ezagutzen du eta jolasten du. Azkenean hori da desberdintasuna. Han egon zen geldiune bat, 80ko hamarkadan jolasten zuten, gero nagusitu ziren, ez zuten jolasten, eta ondorengoek zuten beste jolastu. Eta hemen aldiz, beti egon da, herrian jolasten dugu pelotan, eta gero nola dauzkegun txapelketak, eta holakoak azkenean hori sustatzen du kantera gehiago gotera. Eta gaur egun neska txiki gehiago animatzen dira? Bai, askoz gehiago. Bai, orain daude asko, uarten badaude
neskak. Gaur egun ditut galdutak, Guarden badago kantera, eta jolasten dute asko, nivela notatzen da hobeto dagoela. Hoberenan baita badago neskak, eta notatzen da dagoela, jendea animatzen, neskak animatzen ari direla. Eta zer dela eta uste duzu ari direla orain gehiago animatzen? Ikusgarritasun gehiago, Bai, zaiolako? uste du baietz, ikusten ari garela, jolasten dugula, ateratzen garela telebistan, ni baita jolasten nahi dut. Uste du dela hola, pero nivela askoz handiagoa dago. Nik ikusten dut Uarterena, badago bi neska, Laia eta beste nola daiten da? Ane, jolasten dute, badaukate postura, ikaragarria da, ikusten duzu ze polita, nola jolasten dute. Eta badaukate 11 eta 12 urte, segitzen badute horrela, badago nivel asko. Eta beraz etorkizuna du, ez? Bai, beraiek bai, goia. Guk behar du gure bidea eta saiatu hori beren bidea erraxagoa izatea. Eta segitzea. Guk badakigu ez dugula lortu behar ez profesionalizatea, ez hontaz bizitzea. Baizik eta lortu behar duguna da besteek errazagoa izatea eta ez 13 urterekin Andreak bezala pilota utzi behar izatea. Azkenean gure misioa pixka bat hori da, atzekoei eta kantera horreri bidea erresa ustea, saiatzen ustea, eta ez utzi behar izatea eta palara pasatzea, adibidez lehen palara pasatu behar ziren, ze zeuketen besterik jolasteko nesken artean. Eta hori, gaur egun txapelketen gatik, dagoen jendearen gatik, eta lortu dugu neskek 13 urterekin pilotan segitzea eta ez palara pasatzea. Eta zuek adibidez, gazteak, hasi zinetenean edo aurrak zinetenean, bazenuten referenterik horrela emakumeren bat pilotan aritzen zena? Txikienetik ez, ez nuen ikusten, ez bazegoen beste neskak jolasten. Eta orain bai daukate referentzia pilota munduan, Maite Ruiz de Larramendi da, ni berarekin entrenatzen dut, ikusten diot, eta nago marabillada nola jolasten duen, ze sakrifizio bere urtearekin segitzea, ez ustea eta nahi dutela igotzea, gure nivela igotzea eta segitzea. Eta zuk, adibidez? Ni txikitan hasi nintzenean egia esan ez nituen neskak ezagutzen, ez nekien ez neskak zinenik jolasten, beti ikusten zen nituen telebistan mutilak eta beti mutilen partiduak, o bikadotekakoak, o banakakoak, baina neskak ez ziren inoiz agertzen, eta azkenean hori txikia zarenean, zu jolaste duzu zure kabuz, o klub batean, eta zaukazu referente bat. Baizik eta igual entrenatzen duena zu baina aurretigo, baldin bada neska ikuste duzu, berak jolasten baldin badu nik ere. Esatu duzu, ez daukazu, eta azkenean hori azten zarenean, berriro bueltatzen zarenean jolastera, eta hola, zagutze dituzu Patri, Maite, Maider, eta holakoak, eta azkenean bai izaten dituzu erreferenteak, eta ni Andrea bezala, niri erreferente argi bat izan dut beti, hori, bueltatu nintzenetik Maite. Ze Maite gainera ni bezala atzelaria da, eta azkenean beretik ikasi ditut gauza asko. Bere izan da gure entrenadorea, gaur egun entrenatzen dugu batzutan, azkenean beti dago laguntzeko, preste sakrifikatzeko, zuri laguntzeko, zu bideratzeko toki hoberenera, azkenean hori eskertzen da eta olako pertsona bat ondoan izatea hori bai laguntzen dizula pilota munduan hazteko. Eta gaur egun aurrek bai ikusten dituztela ez, gehiago emakumeak eta izan ditzaketela referente emakumeak. Bai, orain bai badago. Eta horrek suposatzen du aldaketaren bat? Bai, ez ustea, segitzea. Ikusten badute hor dagoa... Heldu daitezkela ez? Bai, uste du baietz, orain bai dagoela fijatzeko badagoela erreferentea. Ze hasi zinetenean igual pentsatzen zenuten ez zinetela ezakit. Ez, jolasten genuen eta gustora, baina badenekien utzi behar genuela. 13 urteekin ni utzi nuen, porque ez zegoen gehiago. Jolasten genuen ni eta Maia mutikoren kontra, ja ezin genuen, ez zegoen neskak. Utzi eta orain... Iago zen igual jolas bat, ez? Lehia baino edo... Bai. Orain aldute segi, jolastea beste nesken kontra, ez ustea. Arretxutzea ez ustea. Eta etorkizunari begira positiboak zarete, ikuspuntu positiboa duzu, Nik uste pilota arloan bai. Bai palan, bai eskuan, nik uste arlo guztietan igo dela nesken parte hartzea.
Eta nik uste etorkizun oparo bat daukagula aurretik, gero ezta jende gehiago baldin badago jolasten, gero ezta txapelketa gehiago aterako dire, gero, ez dakit, herriko jaietan bakarrik gizonak ez badir juten, baizik eta ere emakumeak parte hori uzten baldin badigute ere, nik uste, geroz guratzetik datozenak, orain 10-12 urte dituztenak, nagusigoak direnean asko jolastu ahalko dutela eta izango dutela toki pila batean parte hartzeko aukera. Eta uste duzu prozesu naturala edo izango dela, ala instituzioek eta alakoek gehiago egin beharko luketela honen alde? Azkenean, instituzioek lan egin behar dute arlo hortan, bideratuz hori berdinak garela azkenean guztiak ez, eta aukera berdinak ditugula, baina bai problema da bizigaren soziedadea daukeen mentalidadea. Azkenean beti ikusten da, hori esan duguna lehen, emakumeen jokua ez hain agresiboa, hain fuertea, eta azkenean aldatu behar dugu soziedadearen burmuinean hori neskek ere jolasten dutela, bere sakrifizioa dutela, eta mutilek 100% eman behar baldin badute, guk azkenean 120 eman behar dugula, beren gauza bera lortzeko. Orduan, azkenean, hori nik uste baloratu beharko dela eta guztien partetik jarri gauzak aurrera atera izateko. Eta jokoa desberdina izan arren ere ikusteko polita dela, ez? Ikusi da. Beste modu batez, baina ere... Ikusi da, azkeneko Mastercupetan, hori binakakoan, Eibarren jolastu zena eta orain San Ferminetan Labriten jolastu zena, izan direla boom bat, frontoia beteta, jendeak kanpoan itxaroten aforoa bete delako, azkenean, jendeak erantzun du hortan. Nik uste, gutxinaka ari garela erantzuten eta ari garela bere kantxa ematen. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzuen, ala besterik gabe bukatuko dugun elkarrizketarekin. Nik animatu nahiko nien emakume guztiei, lehen esan dudan bezala, hori herriko frontoian aritzen direnei eta inork ezagutzen ez dituenei ez direla irlatxo batzuk, baizik eta jende gehiago gaudela, bai Irurtzunen, bai Leitzan, bai Iruian, bai Eulaten, eta azkenean hori jolastu nahi baldin badute eta parte hartu nahi baldin badute proiektu eta ideia hontan daukegunan, beti ongi etorriak izango direla eta itxaroten diegu besoak zabalik. Mila esker, hona etortzeagatik eta zuei jarrai dezala emakumeen eskupilotak indarra irabazten. Eskerrik asko. Orain, bukatzeko aste hontako agenda errepasatuko dugu. Gaur, 8etan, Nafarroako Antzerki Eskolan 7 gaiztoetan gaiztoena antzeslana egongo da ikusgai. Sarrerek 8 euro balio dute. Bestalde, abenduaren 13an, ostiralean, Kondestableko Zibiboxean, Hartze, Josean Oroituz, errezitaldi poetiko musikala euskaraz egongo da. Andoni Salamero, Michel Dukau eta Caroline Philipsen eskutik. 7:30 hasiko da eta sarrera librea izango da. Larunbatean, abenduaren 14an, goazen 6.0 antzerkia egongo da Lizarrako Los Llanos Zineman, eta sarrerek 11 euro balio dute. Larunbatean ere, baina hemen Iruñean, Marearen kontzertua egongo da Navarra Arenan. 10:30 hasiko da eta sarrerek 28 euro balio dute. Igandean, abenduaren 15ean, Atarrabiako Abesbatzak kontzertua eskainiko du kulturetxean. 8etan hasiko da eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Bestalde, urtarrilaren 5 arte, Nada debería fallar erakusketa dago Ziudadelan. Egunero, arratsaldeko 6etatik 8:30 sarrera librearekin. Urtarrilaren 7 arte, Gabonetako feria dago Iruñako Zezen plazan joan nahi duen guztiarentzat. Eta urtarrilaren 12 arte, Star Warsen inguruko erakusketa Baluarten, 8 euroko sarrerarekin. Orain eta gaurko saioa agurtzeko, Sua taldearen lehenengo diskoko bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte.